Kaixo Berriazaleok, 2006a badoakigu eta kirol mailan oso urte oparoa izan da euskal kirolariantzat. Denaen repaso egiten hasita eta olimpia urtea izan da, argi da garbi erreferentzia nagusia olimpia jokoa dira. Euskal herritarren ikuspuntutik beste guztien gainetik ezin bestean izen bat nabarmendu behar dago, Maialen Txorrautena. Bakarkako kirol batean urrezko domina irabazten duen bigarren euskal herritarra izan zen eta lehenbiziko emakumezkoa. Lortu zuena Rion urbizietako urrezko domina irabazita mugarri handi bada euskal herriko historian eta bueno, gure ustez urteko izena, euskal kirolaren urteko izena Maialen Txorraut da. Domina bakarra lortu zuten euskal herritarrek, gertu izan ziren, bigarren ere gertu egon zen, Jonathan Castroviejo laugarren izan baitzen errepidekoko erlojupeko proban, dominatik 4 segundo eskasera gelditu zen, baina azkenean diplomarekin konformatu behar izan zuen. Guztira euskal herritarrek 8 diploma lortu zituzten, baina Txorraut zaratago esan daiteke nahiko parte hartze apala izan zela. Ez txarra, baina apala. Goratu badako Londresen 3 domina lortu zirela. Hortaz gain, nazioarteko izenak errepasatu ze Rioko jokoetan, ba, bueno, 3 nabarmendu behar dira, ez? Usain Boltek irabazitako beste 3 urrezko dominak, Simon Biles gimnasta estatu bat horrega lortutako 4 urrezko dominak, eta batez ere Michael Phelps, ez? 28 domina lortu ditu bere ibilbidean, eta askorentzat inoizko kirolaririk onena izan denak, ba, bueno, erretiroa hartu zuen Rion. Hortaz gain, esan bezala urte oparoa izan da, ez? Kirolez kirol jutearren, batira, futbolean emakumezkoetan Atletikek liga irabazi zuen eta gizonezkoetan lehen mailan 5 eskualtalde elkartu dira, hori ere historikoa da. Hor nabarmentzeko ere bai, ba, Atletikek irabazitako Superkopa eta Osasunan, ba, bueno, Osasuna auzi horrek, ustelkeria auzi horrek aurrera egin duela. Pilotan ere izen pare bat nabarmentzeko, batetik Juan Martínez Dirujo, apirilean lesionatu zen, min hartu zuen, gero jakin zen bihotzeko gaitz badaukala eta hartaz geroztik oraindik ez da itzuli, eta noski Iker Irribarria, inoiz egon den buruzburuko txapeldunik azteena. Eskubaloian bera-bera, berriz ere. Laugarren ez jarraian, liga txapeldun, bere ereduarekin eta bere aginte hori luzatuz, eta kopare 5. ez irabazizun. Saskibaloian, Baskoniak lauko finala jokatu zuen, eta hori ere lorpen handia da ez usten izan baitzen. Mendian, Alex Txiko, nabarmendu behar, neguan nanga par bat igo baitzun, eta mendi hori neguan igo duen lehenbiziko espedizioko parte izan zen. Eta, bueno, egia esan, kirol asko nabarmendu daitezke, baina, bueno, adibidez, nabarmentzearen atletismoan, Sergio Fernández Baraina indarra Europako txapeldun horbe izan zen esitun 400 metroko proban. Laburpen txiki bada, guk nabarmendu behar dela uste genuena, eta bueno, oro har urte oparoa izan da, eta 2017a ea año oparoa den.